Egunon, dagoeneko gehienok badaukazue ja eginda zuen taldeko diseinua eta erabaki duzuen olako etxe bizitza eraikiko duzuen. Nire kasuan, eskema honetan oinarritu naiz eta orain erakutsiko dizuet nola zuen diseinua pasatu aldu zuen garbira, ordenagailura pasatu aldu zuen SketchUp eginez. Orduan, egingo duguna da orain nik egiten dudana saiatuko zarete egiten zuek ordenagailuan eta gero saiatuko zarete zuen diseinua ordenagailura pasatzen SketchUp erabiliz. Orduan erabiliko dugu SketchUp programa, badaukazu instalatuta ordenagailuan, bilatzen baduzue eta bestela badago bertsio bat online erabili daitekena free SketchUp delako. Sarreran olako zerbait ukingo duzue eta aukeratu dituzue plantilla ezberdinak. Nik normalen erabiltzen duen, trabajos de carpintería, naizta guk etxe bizitza bat egingo dugun, gero benetan eraikiko duguna izango da maketa bat. Orduan egingo dugu gure maketaren planoa. Eta erabiliko ditugu unitate bezala milimetroak. Orduan, hemen, empezar a utilizar SketchUp. Eta hemen duzue, entorno. Ikusten duzuen hemen daude herramienta guztiak, ez baduzue hau ikusten, horretan, ematen baduzue barras de herramientas, hau da, conjunto grande de herramientas. Hori klikatuta egin behar duzue, guzti hau ikusteko. Eta hemen daude, erabiliko ditugun herramientak eta gehiago. Ikusten baduzue, 3 ardatz ditu, 3 dimentsiotan lan egiteko da, baina guk momentuz erabiliko duguna da 2 dimentsiotan erabiliko dugu, orduan jarriko dugu vista estandar arriba, goitik ikusita. Eta egingo dugu gure etxe bizitza goitik ikusita. Hemen daude ardatzak, baina ardatzei kasu egin gabe, hasiko gara puntu honetatik marrasten, baina gero kenduko ditugu ardatzak. Bakarrik balioko dute, referentzi gisa. Orduan, hemetik hasita adibidez, ni hasiko naiz, karratu bat marrastuz rektangulo, herramienta honekin, hasten puntu honetatik, eta maksimo esan genuen 40 sentimetroko izango dela, zabalera da, luzera. Orduan, jarriko dugu hemen, hasten pasarete idazten, ikusten duzue, hemen jartzen dizue oraingo laukiaren tamaina, orduan jartzen norantza nahi dudan egin, eta 40, punto koma, 40. Bueno, 40 esparkatu, 400, punto koma 400. Milimetrotan gaudelako lan egiten. Eta hor daukat, nire etxea, hau izango da kanpoko aldea. Orduan hasiko gara, kanpoko hormak egiten. Olako zerbait egingo dut nik, nahi dut olako zerbait egin, orduan, kanpoko hormak egiten. Orduan, herramienta bat dago hemen, hau, daukasuna, ekidistantzia, nahiko erraz egiteko, adibidez, aukeratzen dut hau, eta zenbatera egin nahi dut, egiten dit beste karratu bat, zenbatera, adibidez, 10 milimetrora. Zentimetrok bateko lodiera duten hormak. Benetan igual gutxiego izango dute, baina kanpoko hormak behintzat, lodiak, 10 sentimetro batekoak, 10 milimetrokoak. Orduan, jarraituko dut, nire planoan, adibidez, gela hau egiten, emetik nik erabaki du gutxi da 15, 150 milimetroko izatea, hemen 150 milimetro, errepikatu alditut marrak, bardin da, orduan, marra erramintarekin, hau, arkatzanekin, hasten naiz puntu honetatik, eta 15, direla 150. Norantza dirazi eta kantitatea. Eta horrezte ikusten, baina pasatzen baduzue gainetik, berdez jarri duena da nik egin dudan marra. Marra berri hori, puntu hori. Hemetik, egingo dut logela hau, egingo diot gutxi gora bera, hor arazten da irazten neurria,
120, adibidez. Eta horma, egingo dut finagoa, 5 milimetrokoa, 5, sakatzen dut, zuma egin alduzue arratoiarekin, ruletatxoarekin, edo bestela hemen eman da, eta klikatu, eta gora edo bera. Zuma gora edo bera. Orduan jarraitzen dut. Ikusten duzue, berde da, berde jartzen duenean da, ardatz honekiko paraleloa dela. Berdea. Honek beti laguntzen dit, ikusten duzue nola nahi badut puntu hau jarraitu. Daukat ere erraminta hau, adibidez, ateantzako itxiko dut 50 zentimetro. Orduan, neurketa erraminta honekin jartzen dit laguntza punto bat. Eta egingo dut, hemetik ona, beste 50 etxiko ditut, eta ona. 5 milimetro, hormarentzat, hor, beste 5, txartu egin dut, hor, eta hor, adibidez. Hau itxitut atean entzat, gero egingo ditugu ateak, eta momentuz egin dudana da hemengo, gela hau. Hemen ateak horredera da, baina bueno. Orduan, hemetik, gutxi gora bera, txiko dut 50 zentimetro, markatuko dut berriro, hemetik hasita, 50, hau hasieran zaila egingo zaizue, baina praktika apur batekin nahiko erraza da. Orduan, puntu honetatik, ona, hemen hasita 5 milimetro, zutan, 5 milimetro, horma adierazteko, hemen atearentzat itxiko dut ere distantzia bat, 50koa, hemen beste horma bat, itxiko ditut beste 50, adibidez, neurriak beti gutxi gora bera, hor, honantza 5 milimetro, bueno, hemetik hasiko naiz, 5, eta 5, hemen jaduzkat bainu gela, logela bat, beste logela, eta hemengo, salon komedor edo, nahi behitut lehioak egin nahiko erraz, hemen utxi gora bera, egingo dut lehio bat 50koa ere, eta klik, egin alditu zuen lehioa gutxi gora bera, hemen adibidez, hemetikona, eta hemetikona, lehioak hemetikona beste bat, handiagoa, hemen jarriko dugu beste lehio bat, eta hemen beste bat. Hemen egingo dugu atea, nahi badut honekin koinziditzea,
egin dezaket, hartzen dut jartzen az puntu horren gainean, eta jarraitzen dut bera, puntu berdeekin, puntu hori, metik, eta atea 50ekoa, batzutan laguntzen dit berak, eta arku bat egingo dut, atea adierazteko. Bueno, beto markatuko dut beste punto bat hemen 50era, jakiteko nondik nora egin arkua. Hor. Eta gutxi gara bera. Egin alduzu zoom, espaduzu, gutxi gara bera, holako zerbait. Hau borratu nahi baduzue, aukeratzen duzue, eta hau kentzen dugu adibidez. Eta izango da atea. Beste ate bat hemen, 50era, eta hemen bai, hemetik ona, eta gutxi gora bera, atearen nondik norakoa, hemen ere atea onantza adibidez, 50era, zabalduko da, holako zerbait, eta hemen beste ate bat egongo da, puntu honetatik, 50era, eta arkua ez egin puntu honetatik 50era, hor berdez jartzen du, ona, eta arkua horako zerbait. Bueno, horre dira gutxi gora bera ateak, lehioak ere, eta orain falta zaizkit altzariak. Bueno, hemen gutxi gora bera armairu bat jarriko dut, gero kolorekin hobeto ikusiko da, hor armairu bat, sukaldea hemen, honeia neurri gabe, gutxi gora bera, zirkunferentzia hartzen duzu erraminta, eta zirkunferentzia bat. Hor adibidez, nahi bazo zirkunferentzia bat egin, hemen beste bat, hemen beste bat, hemen beste bat. Neurriak gutxi gora bera, ez dira berdinak, baina bueno. Harrikoa egin nahi baduzu ere, egin dezakegu holako zerbait, rektangulo bat, eta ekidistantzia herramienta honekin, rektangulo hori pixka bat holako zerbait. Hori harrikoa, harria. Armairua, hoge bat egingo dugu hemen, beste rektangulo batekin, lehenengo holako zerbait hogearen goiko partea, eta hogea hemen, holako zerbait, almohadak egin aldituzue, rektanguloak eginez, txigora bera, beste hoge bat hemen goiko partea, eta beste hoge bat hemen, almohadak, ez dira zehatzak, baina, gero kolorea ematen diogunean, hobeto ikusiko da. Sofak,
hemen sofa pare bat, hortxe, epa, esos, zeitan gertatzen, ez dut ondo, horako zerbait, hemen maitxo bat, telebistatik ez dugu jarriko, hemen beste mai bat, rektanguloa, aurkiekin, aurki bat, beste aurki bat, beste aurki bat, eta beste aurki bat. Zumarekin jolasten. Bueno, ez da oso ondo ikusten zer den gauza bakoitza, baina eman aldiogu kolorea. Bai, adibidez, bueno, hemen erabiliko ditut kolore hauek, baina izan alda beste kolore batzukin. Adibidez, olako zerbait, horia, hogea, honek, hau, armairua, bueno, gutxi gara bera, eta ilunagoa, holako marroizka bat, hau, orkiak, maia ere jarriko dut kolore horrekin, bai, erabili alduzue zuek nahi duzuen kolorea, honek zuriagoak, bai, lurra ere zuria egingo dut, lurra, hau, bueno, egin aldut, bitroceramika normalean, indukzio plaka, izaten da, holako zerbait, bueno, grisagoa egingo dut, txapeltza, horrelakoa, adibidez, eta hauek ilunagoak, horrelako zerbait, arria, hemen ez dakit, hau ere horia egin dute, egingo dut horia, hau, eta hau. Eta hormak egingo ditut beltzak. Hormak, hau lehioa da, hau, beltza, bueno, ez dago perfecto, baina, bueno, bideoa ez luzatzeko, lehioak zuria, hau ere zuria, bai, kitxi gora bera ikusten da zer den. Eta zer egin dezakegu ere, neurriak, bai, nahi baduzue honek molestatzen badizue ber ejes hori kendu, bai, eta ja bakarrik ikusten dugu gure etxea. Eta hemen daukazu herramienta bat, kotak, bai, akotazion, orduan esaten digu ze tamaina dauen gure etxeak. Adibidez, hemetik, horma kontutan eukin gabe, basan aldugu. Gure logelak ditu, logela honek, 220 milimetro. Eta beste honek ditu 155. Eta honek 150. Bai, hori gutxi gora bera zuen planoan adierazi duzuena. Epa. Bai, holako zerbait. Klik, eta nun kokatuko duzuen. Eta 150,
eta honek ere, metikona, eta gutxi gora bera. Uste dut neurri guztia daudela, eta egin alduzu ere, totala, hemetik ona, 400, eta hemetik ona ere, 400, maksimoa. Bai, praktikatu apur bat, saiatu hau egiten, eta gero saiatu zuen etxea egiten. Seguro, hau baino asko hobeto egin alduzuela. Bueno, ganera hemen falta zaizkit gauza asko, Hemen komuna ere ez dut egin, bueno, bai, hemen dutxa egin aldut. Bai, baina, bueno, ja, gutxi gora bera, erraminta guztia badek izkizue. Bai, hau koloreare urdinez jarri alduzue. Ura dierazteko, bueno. Bai, seguro zuen etxea askoz ere hobeto egiten duzuela. Eta gero egiten duzuenean, guardar como, gorde, zuen izena, taldearena, etxe bizitza, lehenengo bakoitzak bere entregatu, etxe bizitza, eta gero taldearena bat. Eta entregatu alduzue. Nahi baduzue, hau da SKP formatuan, eta egin alduzu ere exportar, grafiko bide irudi bezala, argazki bat bezala. Argazki bezala entregatzen bai da zue, hobeto. Exportar, irudietan gorreko dut. Exportar. Da gero ikusiko duzue nola hemen ikusten den, hemen dago, hau. Ikusten da irudi bat bezala, nahiko ondo ikusten da, egin behar duzuena. Gero hau imprimatu eta eraman alduzu eta tailerrera zuen diseinua aurrera eramateko. Da honekin, uste dut nahiko alan duzuela ja. Animo, da ber lortzen duzuen.